Gure ustetan oso erantzun ona eta zabala izan du. Emaitza oso onak, bai Tolosaldean behintzat dena hogeiena, enpresa bakan batzuk kenduta dena itxita dago, bai industrian eta bai zerbitzuetan. Eta, esan puntu hau gaurko eguna beste puntu eta jarrai bat izan dela, eta labe proposatzen duna eta beti esaten aidana dela alternatiba bat dagoela, ez gaudela Espainiaren menpe eta ez dugula beraien erreformak eta murrizketak onartzen. Eta aurrera begira borrokan jarraitu beharko dugula bide hortan, erabakitzeko eskubidea lortzen dugun arte. Gaurko balorazioa nik uste dut hitz batekin laburtu daitekela, eta da arrakasta. Gaur alde batetik esan enpresak ia erabat itxita zaudela, eta hori ikusi besteik etzeon gaur goizeko piketek paseo bat izan dela, 2-3 puntutan gelditu gara jendea informatzeko, asanbladaren bat ere egin dute, langileek, lekun baten egina etzekoetana, baina bestela ia erabat itxita zeon. Eta nabarmendu nahiko nuke ere bai, alde batetik dendariak, ostalaritza eta komertzioa orokorren ere bai hartu dula bere gain borroka hau, azken finean gizartearen gehiengoari eragiten digulako, eta dena itxita zen. Beste alde batetik mobilizazioei begira ere, gaurko izango mobilizazioa Donostin oso handia izan da, ikaragarria, eta jenek azken finean hartu du parte modu aktibo baten, eta hori oso positibo baloratzen dugu. Eta beste alde batetik, aurrera begira, pentsatzen dugu azken finean hau prozesu bada, politika hauekin egin nahi dutena edo sortzen nahi diena da gizartea orokorren pobreziara zuzentzea, eta orduan guk ere bai, inbar duguna ere bai da prozesu horreri tamainako erantzun bat eman. Azken finean guk ere bai, ez da gaur bukatzen den gauza bat, bihar ere borrokatu beharko dugu, hurrengoan ere bai, hau aldatu arte. Euskal Herrian azkenen beste politika batzuk behar die, desobedientzia eta gure soberania erabili behar dugu politika eta inposaketa hauei aurre egiteko, eta azken finean hori da hemendik aurrera jarraitu beharko dugu burruka, gero eta ozenago eta gero eta jende gehiagorekin hobe.